10 urte egiten ditu, urtzen azkeneko akordeak edo zuzenean entzun zienetik. Ez horrek esan nahi du, 10 urte inguru daramatzagula ona etorri gabe estudiora. Eta diska grabatzen hasi ginean izan zen, hereneun etorri izan bagina bezala, ez? Hemen dagoen giroagatik eta honek daukan xarmagatik, ez? Gehien bat suposatu du urte batzuen ondoren lagunak berriro elkartzea. Orain dela hilabete batzuk bidegurutze batean elkartu ginen taldeko danak. Animatu ginen ensaiotxo bat egiten. Eta ensaio horretan konturatu ginen gauza pilo bat esnatu zirela. Eta guretzako esperientzia izaten ari da zoragarria. Oroitzen dut, eta beti buruan daukat, garai batean egin ziguten elkarrizketa batean, titularra izan zen Urtz rockaren zintzotasuna, ez? Nik uste hori dakargula berriro ere, ez? Azken finean, garai batean eskaintzen genuena, baino eraberritua. Nik uste, garai batean Urtz gustatzen zaionari ikaragarri gustatuko zaiona, eta era berean jende berria engantzatzeko modukoa izango da. Suena más actual lo que estamos haciendo ahora, pues antes era otra época, otro tipo de música, otras influencias, tal, y ahora escuchamos otras cosas y claro, eso también te hace evolucionar, ¿no? Diska berri honek 10 abesti izango ditu. 10 abesti euren artean oso desberdinak, baina azken finean beti hor Urtzen esentzia darama. Bueno, azken finean, Victor izan da, ez, bultzatzailea. Berak lokal bat zeukan montatuta, berak esan zigun, eta zeratik antzat etortzen, ez, tarteka. Eta poliki-poliki hasi ginen joaten, egon batzutan batzuk, gero beste batzuk, azkenean elkartu ginen Urtzeko jatorrizko laurak, eta hortikan aurrera onaino iritsian arte prozesu natural bat izan da. Había buen feeling, nos lo estábamos pasando muy bien, la verdad. Y luego llegó una oferta, volver a grabar y pues la estuvimos valorando. Al final, pues, estamos aquí. Es que es una experiencia curiosa, porque ha pasado mucho tiempo, pero muy bonita. Askorik ez dut behar izan, berriro itzultzeko, ez? Eta niri pertsonalki bizia eman dit, nezako izan da gozada bat, zentzu guztitan, ez? Sentitu dut ere, nolabait baditugula oraindik gauzak eskaintzeko. Zer baldin baduzu barruan eta eskaintzeko aukera baldin badago, primeran.